bakea beti izan omen da, zintzoen iniziatiba. Gerra garaian bakegintza da, beti jarrera suizida. Gerra nahi duen aldeak nahi du, bake hitzari hor tira. Lenguaiaren jabe eginez, nahastuz mundu erdira. Hainbeste jendek aipatzen duta, zentzua galtzen ari da. Euskal Herrian gerran garaiak joan dira bero-bero, tamalez egun batzuk badira, gerra luzen borrero. EAJari erreparatu nahi nioke honezkero, bakearen alde asko egiterik, niuk behintzat ez dut espero, nahiko izango da